Kaixo txoriene, kaixo ziguruturrieta, dagoeneko eguaztena, astia bukatziar da gabiz astian erdixan. Batzuk esaten dago, astian erdixa dela eguena, osteguna. Beste batzuk, aste azkena zeda, hori astelenetik ostiraleta kontatzen badozu, niretzako aste azkena izan da beti, baina, bueno, aste azkena, hori be, astearen azkena. Karo. Zatik ete? Txegatikote da. Hori da, badakitelako, aurki, oporra dauzko. Hori da, laizter bukatuko dela, bai astia, bai txoriene, txon, baina, bueno, momentu hemen gauz, bueltauko gara. Eta, bueno, aste azkena, omenaldi bat eitzeko edo. Eingo egaluzia txokolatiakin. Ondo. Klasiko bat. Herri guztietan jaten da egaluzia txokolatea. Zeinek ez du jaten egaluzia txokolatearekin, mesez. Ogitarteko bat. Txokolatean, ze gehiago egaluzia. Behin, zigoriturretak jarri sostan hemen bokaillo bat, txoixo pamplona eta txokolatiakin. Beraz, ez da nahi, inungo kejarik. Zela keja, mesez. Marquesan errezeta baldin bada, kejaik ez dao. Hori da. Nire esmena beste dikez. Hori da, nahiz eta errezeta igual esan apur bat holan arrarua zuen dako ez, galuzia txokolatiaekin, bada gauza bat tradizionala. Kontakotzu zelan itxendan, eta ikusiko zu. Lehengo ingo porrua, tipula eta berakatza txiki-txikien eta erregozi ondo. Ardua gehitzuko eta murrizten utziko, egaluzia zati handixetan moztuko eta txokolatia birrinduko. Ogisa eta txokolatia bota eta urtu arte nahasiko ditugu, egaluzia plantxan ingo eta zerbitzauko saltsa horrekin. Ointxe, igual motza geratzen jaku, denboria. Eta orduan ekarri dut, bigarren errezeta bat, denbora ematen bajaku bakarrik, eta izango da, egaluzia, bixerra erosi dutenez. Horan, sesamo hasiekin, eta aguakate batekin da ingo, eta olako tataki bat, edo. Hori ikusiko. Oso ondo. Hori aukera bezala. Eta bai, ez, batean batek esango da, egaluzia eta txokolatea. Hor basauen, Pablo Carbonellen film bat, atuni txokolate, egaluzia eta txokolatea. Txokolatea ez dakiz, marinelen azan. Horren txokolatia ez dakit nondik datorren? Erretzeko izango zen txokolatia. Bai, ala. Hombre, beste txokolate mota hori eskuak, jenteak eskuetan hotza izaten duena, horiek metxeruakin beretzen egoten dien eskua egun guztia. Nik hori ez dakizin dan. Ez baina, bueno, nik ez du probatu sekula, baina hori izango da, zorri ere txokolatea itzen diet, ez dakitzeatik itzen diete txokolatea. Usaia bintzat txokolatean ez du botatzen, zapore ez dakit, usaia bintzat txokolatean ez dauka. Itxura izango da, tabla, gero, ez dut esaten tabletetan juten dela. Bai, bueno, guria da txokolatia supermerkatuan eta zuen dendetan, zuen auzoko dendetan erosi zeikena. Nik aukeratu duten txokolatia, izango da txokolate bat, 195, holan nikastasun puntu batekin, sartzen badugu txokolate txuri bat, esnedun txokolate bat, igualatarako da oso gozue gisa. Orduan, aukeran, holako kakao bat, hautsian, horrek azukrerik eta ez daukienak, edo txokolate bat, portzentai altuakin kakaoana. Bueno, Euskal Sukaldaritzan egia da txokolatea nik beti ezagutu dela, gehien bat egia da eizarekin, eta txokolatea guk horbei botatzen ginean beltza, baina azukre pixka batekin. Hau da, 1,70, 80. Azkenean gozo puntu bat, baina ez da inbesteko, azkenean kipula eta zetako erabiltzen du errezetetan. Horregatik honek dauka bi tipula, nahi dugu gozatu zuen, baina azukrerik kasunetan ez dut gehitxu behar. Gozatua behar dugu gozo puntu bat, ez? Segun ze errezetetan. Eta eizean, egia da, kolorea emateaz gain, zaporea ere gozoa ematen ziola, ez da holan, esan, dultzia, inundik inora ere, eta aina azkenean erabiltzen zen, pentsa, holako basurde lapikoka batean, ontza bat, ero bi, hau txokolate lodia betikoa izaten genduena, eta hori ni beti ezagutu dut. Mexikon hainbat eta hainbat errezeta daude, kakao hautza erabiltzen dutena, eta gaziak dira. Hor dago, txorienenin gendun, mole poblanoa ero deitzen dana, eta hori da olako... Oiaskoakin ez? Bai, oiaskoakin iten da, nolako eitzen zaio, olako saltza bat, eta kakaoa da, dama. Orduan, hemen ez pentsa, txokolatea aipatzen duena, zerbait dultzea izan behar duenik, ez da gutxiago ere ez, eta gutxiago gaur erabiliko duen, txokolatea erabilita. Naiz eta erabiltzen baduzue txokolatea bat, 1,70 punta bat eman botata, ez da izango gozoa, ez da izango postre bat. Txuri bat ez, ezkenean hemen mikazpuntu bat ondo etorriko zaio, eta txokolate txuri ez da txokolatea. Ez teko hortien, naiz ez daite gehiagi txokolate zuria gustatzen. Eta segurenik, Marquesak idatzi zuenean, hau dator, reseta hau, 1985 urtean,
Parabereko Markesak idatzitako liburutik aterata dago. Hor, nik liburu hortan gauza bat ikusten dut bakarrik faltan. Zer? Ez duela jartzen nondik atera zuen errezeta bakoitza. Ja, Claro. nondik atarako zauen errezta hau, ez? Hori da, berak azkenean, bere familia, posizio oso esan dugun, familia batean jaio zan. Aberatsa zan. Aberatsa, etxe honekoa zan. Aberatsa zan. Aukera izan zuen, orduan jatetxe, txikitatik bidaiatzekoa, sukaldari, jatetxe askotara joatekoa, eta txikitatik gustatu izan zitzaion mundu hori, eta beti, idazten zuen bere liburu eta idatzietan, egunkarietan da idazten zuen, da zien oroimena, gaztetakoak ez dakit nun egondako errezeta hau ezagutu nuen, ero ikusi nuen, ero hau egiten zuten, ez? Eta pena da, gero, errezeta horiek, guntzan, pila batzen, jendeari eskatzen, eta pena da, ez jartzen nundik atera zuen. Ja. Jatorria, errezeta hau eman zidan, ez dakit. Bermioko ez dakit nok, Ontxe, unibertsitateko lan bat eta itzen bozu, jarri bizuz, bibliografia deitzen dana, ez? Nondik atara dozun, da, iturrixa zein dan. Hori garrantzitsua da, apurtxo bat, egisa da nik, aintzinako liburu batzutan hori botatzotera faltan, ze asko die errezta bildumak, eta izaten die olako potolo-potolua, da, igual aukitzen da, 2000 errezeta, baina ez dutzu kontatzen, errezta bakoitzan, historixa apurtxo bat, edo testu ingurua, ez? Jakiteko, hori nundi datorren da. Hori da pena, egia da, bestela, liburua oso gomendagarriak, hau galtzeo. Egia esan Markesa gaixoak, suerte gehiagizuen zuen izan honekin, ze 35 atera zuen, 36an zeituen jatetxe bat ireki zuen Madrilen, gaina, kriston, etxean niko kontra inzioten, baina, Plaza del Solen ireki zuen. Ez que, 35 urtean, zuk pentsau, emakume bat posizio altokualen esan duguna, jatetxe bat zagaltzen. Hori izango zen familixan dako, joan zaitxez etxera da, zain umiek eta ego... Arek umiek izango zuen umia zaintzeko norbait, baina... Horregatik, baina, hartu kafie lagunekin da... Hori, egon lasai. Ireki zuen eta Gerra Zibila zeituan hasi zan. Orduan, naiz eta hasi Gerra Zibila, 1000 egun irekita lortu zuen izatea, hor esate zuten Madrileko toki seguruen azala jatetxe hori, baina, gero, gutxira hil zan, liburua erdi galtzorian egon zan, ze Gerra Zibilean horre asko desagertu eta errein zituzten, eta gero, bere bilobak Gonzalok egin zuen lan handia, berreskuratu zituen, eta gero, edizio pila bat atera zidan, eta, azkela duena 2 urtero atera zan, da hor, sukaldari ezberdinek izituzten berzio batzuk, eta hor, Gonzalo bere bilobak esaten zu, ze hori izapen dauzkazu zure amonanak, sukaldean ibiltzen zan da, ez, sukaldean kosilean ezken duen ikusten. Aginduak ematen bai. Hori da... Bere posizioko norbait bezala, sukaldean patata zuritzen, nik egia esan beti hemen aipatu da, nuen imaginatzen, emakume hau, Maria de Mestayer, bera sukaldean lanian. Baina bai, aginduak ematen. Geixo, enpresa buru... Bere sukaldariai esaten etxian, zelan kozinera behar zen esaten. Bitxu, hori ondo emango jaten niri, hori bai, eta beti idazten ikusten zutela. Beti idazten, da egia esan hor, paseukan asmoa gerolako atatzeko 10 liburu sukaldaritzan ingurukoa, eta hor... 3 atara zaben. Baina gero nahi zuen eitea, nola da, honek... Saltzen dire zituzten alen txerik etxe juten diena. Nola ditzi zaio? Enziklopediak? Enziklopedi bat, Espainiako sukaldaritzan inguruan, eta antza lan hori Adriak hartu du oin. Tiraka, berak utzi zituen apuntetatik edo zerbait olako irakurri dut. Orduan, lasai oraindik Markesan berri, izango omen dugu eta. Baina, eskerra bai, bere hilo bai ez, bere hilo bak hartu zituen, da joen zan, liburuz da, eta galtzorixan egon zanian, joen zan etxez-etxe, eta, etxez-etxe, edo joen zan, kutsa edo handik harrapatzen, hori ez, bere amamak aukitako erreztat danak. Eta liburua azkenean gero atara zan, eta ez da izan bat edizio da mazkiten, pila bat edizio, baina, egia da, aukera baldin badukazue, hor, eta bitxia dana, nik hemen behin baino gehiagotan esan duana, errezetak agertzen dira gaur egun ulertzeko moduan. Hau da, garaietako errezetak gehienak ziren, gehitu, 2 eskukada, ez dakit, porru, kikara bat, ez dakit zer, 100 libra, ez dakit zer, pixuakin oso gutxi dago, dana da, erokoiarakadak, katilukadak, eskukadak. Markesan errezetetegietan pixua agertzen da, oso zehatza da. Garaietarako, lehenengoanik daukadenetatik dala hor, 200 gramo ez da gizen bat, 300 gramo beste hau, 2 porru,
neurri zehatzak direla, ez direla, lehenko, hemen zukinoz esan zen duena, ez? Zien, holako parrafada bat osorik, idatzita, hartu nazi hau beste honekin, eta pun, errezeta inda. Hori da, eta bueno, nik errezeta hau liburu horretatik atara dutenez, horregatxik hementxe nabilontxe. Bi tipula. Bai. Fin mosten, segera usaltzia, bueno, gero aukera eta lodi ataratzen bajaku, aldoguna inda, hori ez, birrindu, ero da nadalakua, baina nik argazkizetan eta ikusi dutena da, berak liburuak ez dauk argazkirik, baina jendian bersinuak eta ikusi dutenean, joeten da saltzia birrindu barik, eta saltzian be, errezetian be, ez da idatzita, gero birrindu inbiozula. Hain txadokat begixak, negar-negarrez. Bai, markesa izaten banintzen bialiko nauen, nire morroien bat ore... Txoriene bukatzen da, baina bueltan gatoz irailean, ez egin negarri, Patri, lasai. Hemen egon gara, berrio errezetak, baina baukagu lan udararako. Beste udara bat errezetak biltzen eta ondo etortzen dela, Hor, igual ditxukot zau, ez? Markesan hilo biai. Tiosu, badakizu pelikula bat pentsatzen nahi dela, ze egia da bere bizitzak ematen duela pelikula baterako, eta ari direla pentsatzen pelikula bat ero zerbait ataratzea. Politxe izango zan, ez? Nik uste bai, historia badauka. Bueno, kakaoa eta zitzen ingo pixkate, kakaoa da gaurko, osagai nagusia, ez? Osagai nagusia hemen daukagu, baina kakaoa badauka, ez dugu... Bauka protagonismoa gaur, nik pentsatan dut, gaur da, geixe detzen dutzuna holan atentzinoa, ez? Bitxo, lehenko eta bere izena. Hau dator zuaiz baterik, Teobroma kakao. Ez da broma, Teobroma kakao, eta esan nahi du jakiona. Jakionak nahi du, izen hori jakiona esan nahi. Orduan ja, ondo azten gara. Hor, juntzianean Espainiarrakan eta aztekak ikusi zituzten, eta Montezumak esaten zuen, kakao hartzen baduzu, kakao kateiukada bat, ikusten zuten zerbait beltza erate zutela da, kakao kateiukada bat eranda ematen dizu egun guztia jangabe ibiltzeko energia eta indarra burrukan eta ibiltzeko testa izan. Eta hori ja Montezumak esaten zuen. Eta, Espainialo uste zuten, beraiek hor uste zen, aztekak eta izan ziena lehenak kakaoa konsumitzen hasi ziena, baina ja, olmekak antza badao baseon zerbait, harrietan eta idatzita, duela 3500 urte, gure gaur egungo babarrunekin, nazten omen zutela, birrintzen zutela, eta horrekin ere, holako pure antzeko batean, eran iten zituztela baita ere. Baina azukre barik. Azukre gabe. Baina azukrea gero izan zen. Azukrea nik uste dut gero ekarri zutenean ona, peninsulera ekarri zutenean, hasi zirenean, hori, hau mikatza dago. Bota ezo, azukre pixka. Azukre pixka bota ezo. Honi ez, baina eratekoari bota ezo, azukre pixka. Eta horra ziziela, baina, hasieran zan, bera dana. Azukre, gure burmuinan dagoena txokolatea azukrearekin, baina txokolatea, kakaoak berez, azukrerik ez dauka, ezer. Patrik, ekarri zuen, uneko 89 daukana? 85. Azukrea purtxo bat? Oso bauka momentuz. Mikatza. Kakao katiluka da bat, zenbat denboran eran aldozu, Patrizu? Zelakoa ondixa. Katiluko normalo, holako kakao txokolate bero bat. Ez dakit rekord bat dan edo, lau segundotan? Ez, lasai hartuta. 5. Bale, oso ondo. Bako zen matardatzen duen lehen lekak ematen? 5 urte. 5 urte? 5 urte. Bueno, 5 urte ematen jo, lekak ateratzen dira, enborretik leka horietan hasia daude, 20 eta 59 hasi bitartean. Eta ikuste, ez dakit ikusi duzuen noiz baitxolako kakao hasixak, baina... Meloi baten antzekoa da, ez? Zigorrek esaten da bezala. Hori da, haundixa da, eta ikusgarrixa da... Hori da leka, berez, kanpoko eta ero barruan daude hasiak. Diela horako, baina horako, tamaina ontakoek ero izango dira hasiak. Nik lehenengo aldiz ikusi nuen txokolate izan oinatin, zean dauki horako museo txikitxo bat, eta behitxu komendatzen dut zuet pila bat, joeti ara, zeso politxa da, eta hango arduraduna bebai, super jatorra. Eta nik ikusi nuen lehenengo aldiz, eta dituzten pila, eta tenzinua horrek, leka handi horrek. Hortik, urtean ematen ditu 1000. 1000 olako hasi ematen ditu. 1000 hasi. Leka bakoitzak 1000 hasi. Zuaiz bakoitzak 1000 hasi. 1000 hasitatik ataratzen du kilo bat txokolate. Kontutan izan behar da, gero hori eskuzin behar dela jaso, gero txokolatiak horrek gero fermentazio bat ematen du. Orduan, jentia esaten du, txokolatea, zeka, bestia, 3 euro tableta bate, gero.
txokolate ona bada, 3 euro gutxienez balio behar du. Zaten dute 2 pikutik gora izan behar dela. Hortik berakoa, kakaoa zerbait izango du, baina beste gauza pila bat ere. Enkarterrin badaue, kakao fabrika bat, proiektutxo bat txikitsua, txikitsua ja, bada, bize holan izena hartzen, eta, baina, esan dezagun ez tala marka handi bat. Bai. Eta tableta bakoitzak kostatzen dau 4,70 €, eta holan txikina da, 1 gramokoa. Eta nik gustore erozto, seguri etxien asko gustatzen gaku, eta gainera txokolatia, ez da gauza bat holan jaten dozuna, edo, igual noixin behin bai ez, baina guk behitzat etxien ez dugu jaten horako tableta bat egunian, jaten dugu, Ni tableta batek aste bat irauten, ontza bat. Ontza, bi ontza egunian, holan, baskal duztien, txokolatea purtxo bat. Eta hori, iratu atzu aste osoa, eta aste osoa 5 € da. Hogitan geixo gastatzen dugu. Edo beste gauza baten geixo gastatzen dugu, ez, orduan? Egia, txokolate hona erosten bauzu, txokolategi honetara eta joan da holan, tableta batek normalean, eta 100 piku gramo izaten dira, 5 €, 5 eurotik gora balio aldu, lasai asko. Eta hor badaude, gu, ni goratzen Belgikan honitzen edo, bestakit, denda batera joan, da nituen, ez da izan bat erosin nituen, baina 5 € txokolatean, inbertsio bat, noski? Zoriontasunean inbertsio bat ingen duen. Eta, aurten egon garenean hor... Saltzen dabenean horrek, joten zaren supermerkatura, da saltzen dabe, marka zuriko edo marka askotako txokolateak horre, 50 sentimotan eta tabletiek da horri, gero, usnartu bezu horrek ze daukan, ez? Hor, nik horre esan dudana, gomendatzen diet hartu, eta holako txokolate bat hartu, euro bat baino gutxi balio dena, atzeko aira hartu, betaurrekoa barbituzu, betaurrekoa jarri, eta ze osagai dauzkan. Lehenengo eta behin ja aurrenetakoa azukrea izango da. Orduan, hortik hasita, espero aldezagu, edo zer, ez? Guk gaurko txokolatia on aukeratu dugu, gaina euskalduna da, ezin dugu markaik esan, baina euskalduna da, eta hementxe, 195. Hasiko nazena da, apurtxo bat birrintzen. Hementxe euskau, erregosten gure barazkixak. Neri, atentzioa daitxu osostanak, ez dakit nore kontau osostan, basauela errezeta hau, ez? Ze, Markesan liburuak badauzka 1000 eta piku errezeta, orduanik danak ez ditut irakurri. Eta esan ostan, dau, atuna txokolatiaz. Eta nik pentsatzen hauen, izango zala, egaluzia tomatiakin, eta gero botako sotzira txokolatea purtsu bat, baina ez dauka tomaterik. Ez, dauka bakarrik tipula, porrua eta berakatza. Beraz, izango da saltza bat, izango da hori, erregosten dozunean, hori esaten dana, ez? Egaluzia enzeboi haua. Tipula holan ondo erregoz itxaba. Saltzien sapori izango da antzerako, baina bakarrik apurtxo bat ilunaua eta sakonaua. Orduan, eziko gara, esan dagoa. Erazkanean, zer esan dozu, hau txokolatia, birrindengo zu berdu, barazkik erolan, gainetik holan. Bere hortan, ez? Bere hortan, ogi birrindu apurtxo batekin, pentsatzen dut, ogi birrindua izango dela, gaur egun irina botatzen dugun bezala, saltzia loditzeko eta emoteko saltziai gorputza. Eta gero itxen dana da, egaluzia bakarrik plantxanein, batzuk itxen daue, plantxanein eta gero saltzian loditzu. Baina guk gaurkoan ingo dugu, bakarrik plantxanein, platerian jarri eta saltzia gainetik bota. Ze bestela, niri egaluziekin pasatzen jat, puntua harrapatzeko, gero saltzian eta dauenean, purtsua lehorra pentsatzen jat. Orduan, gustatzen jat, saltzian bakarrik, 2 minutu jartzen. Nik egia da, bai tomatearekin, bai kipularekin, gure etxean bi era hoietara egiten dela. Kipularekin egiteko, gaur bezala, ondo erregosita dagoenean kipula, sartai bat, baina zubizian bero daola, gatza bota, buelta, baina ezerrez, segundu batzuk alde bat, beste segundu batzuk, esaten dena kolore pixkat eman, eta ero kipulatan sartzen dut. Hor, irekin aldi bat, eta kanpora. Eta tomate saltzarekin egiten duenen berdina. Plantxan montatzen dut, irakinaldi bat tomatean sartu, eta kanpora. Besterik ez dut botatzen, ez dute izaten, eta barrutik gorria gustatzen zait. Baina hori bakoitza berea, eta badago jente bat, baina gorria, espaizue gehiagizko, pixka mesfidati bat zabete, izostu izazue galuze hori, eroatun hori, izan zazue 2 egun, 48 bat ordu, izoz gaioan, eta horrekin, anisakirik eta olakorik ez duzu aurkituko. Hala ere, egaluzia eroatuna lehorra jatia aukeran, gutxi egin da, eta gero eta gaur egun gero eta gordina. Urtetik urtera gero eta gordina jaten du. Hemen txai gartzen da uda dala, eta uda pasau dugula, edo uda heldu dala, ze,
gorputzan beruakin, naiz eta txokolatea izan 85%, azten da urtzen. Bai. Kasunetarako bai, errezetan zauen txokolatea, gomendatzen dauena da, txokolatea tasakua. Erabiltzen dana txokolatea berua egiteko, ez? Txokolate berua itxeko, hori da. Horrek izaten dienak gogorrak eta lodixak horrek. Orduan, behitxu honegia, badaukie itxura, ez? Badabiz itxuria hartzen, ondo erregositxa, honei ontxe botako txau. Behitxu, ardo txurixa. Oso ondo. Eta utziko apurtxo bat murrizten. Oso ondo. Hau ingo apur bat. Hau, bera, errezeta berdina ina duzu etxean, txokolatia ez bazaete oso esatu Bai, txokolate barik. Barik, berdina, prozedura berdina nina aldezu. Hori da. Eta gehitxuko txaube bai, ogi birreindua. Gorpuz pixka demateko. Eta ontxe koloria. Ontxe heltzen da txokolatia gehitzeko momentua, berez, geratu zaitxese, ze ikusiko zuezelan geratzen da. Ez dakiguna, txokolatea egiteko ze barietate erabilidan, hor ezagunenak hiru dira, badode forastero, dala gehien ematen duena, baina kalidade aldetik ez da gainona. Forastero kakaoa. Kanpoko da, nungu da forastero. Danak Amerikakoa. Honi bakizu, txokolate landariai, berua ostatza zeio. Hemen nidaki dala, ez dago inungo landaketarik, hemen inguru hondan, gaizkitxo, hala ere aldaketa klimatiko honekin jarraitzen badugu, aurki bateraki agian Nafarroan kakao landarak ero hasiko dira sartzen. Baina aukeran krioioa, krioioa hobea dala. Eta gero egon gozan hor, trinitarioa bebai, hori kalidadea oraindik hobekoa. 3 horiek izango ziren ezagunenak. Ez dakiz indan? Hori, txokolatia. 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 Hemen txetaulatik egin gotolan. Eta jaun Andreok, orain telebista jarri duzunean entzako, ez kaude txokolate pastel bat egiten, basurdea ez ere, oreina ez ere, ez. Ez, honek bakizu ematen dauen. Itxen dozunean nolan odolkixa porruekin, nolan sagar apurtxo batekin, eta krema bizten dala. Bitxu, kolori izango zen, apurtxo bat, horrena. Berez ez da ez. Bitxia, esan bitxia da. Nik probatzeko gogua daukat. Eta holan saltza geratzen bajaku apurtxo bat lehorra, zehontxe bota dotzagu esan dakua. Ogi birrindua, eta ogi birrinduakin geratzen da apurtxo bat, lo ditxo. Aldotzau, ura gehitxu, ontxe gehitxu bihitzatena, ardo apurtxo bat gehixau, salda, holan arrain salda bat, eta ingo, apurtxo bat. Saltza bat moduan, zegoen azkenean ez, kipulakin iten danien moduan, baina... Eta oin plantxa markau eta horra, barrura. Hori da. Ni proben berota, behira naho, eta... Ez tozu bukara daño itxo ingo? Baina, beti saltzak egatzean da probatu oso? Ez. Soso da. Baina gozo ez dau. Badau gozo, baina... Soso dau, gatza botatza, eta ber. Ez dut ez bota, gatzik. Gatzik ez dauko. Nik ez zeitu dugu gatza botate. Baina ez dau dultze. Arraxakut. Badauka kakaoan ikutua. Badauka puntua, Bai, ematen dio. A ber, nik egia da, eizain izan dudanean, eizan zaporea ere oso fuertea da, ez? Orduan, jendeari esaten dizu, txokolatea botatzen diozula, eta nik usto jendeak ez lukela, gehienak ez da nabaritzen. Hemen bai nabaritzen da. Kakaoan zaporea bai nabaritzen da hemen. Probau. Ja, gatza botatzen ondo. Bai. Bai. Fiatzen zara. Fiatzen ez, hombre, zatik enaz fiatuko. Ez da egit. Mesez. Ja, dagoeneko, 185 programa baterata, ez dakit. Fiatzen zaren edo, ez? Bai, normalian gatza aldetik eta ondo botatzen duzu. Batzutan, geixa hau, ez datzen gutxia hau, hori da no moruen, ez? Bueno, gaur hori ekainako eta 8 LGTBIAQ+, arrotasunaren nazioarteko eguna da, eta, ez dakizuna hor, badago jente batzuk, ez? Gero eta nik ustot, urtetik urtera, gero eta silaba gehiago doaz. Lesbianak. Lesbiana. G. Gehiak. Lesbianak, emakumeak gustatzen zaizkien, emakumeak. Gehiak, gizonak gustatzen zaizkien, gizonezkoak. Bai. B. Bisexualak, hau da, gizonak, emakumeak eta ez bitarrak. Eta ez bitarrak, gorea. T. Transexualak. I. Intersexualak. Intersexualak enituen ezagutzen nik. Ez? Horre dira, sakilarekin eta aluarekin jaiotzen direnak. Nik enekien bitu. Edo ezaugarri fisiko maskulinoek eta femeninoak. Gero dago, A.
asexualak. Hori da, sexuarekiko ez daukatenek desiorik. Hori da. Eta Q+. Beti honen, ez? Kirrak eta Queerrak. Hora, kui. Bai, parkatu. Queer. Parkatu. Hemendik queer guztien dako, nire parkamen sentituen. Bai, azkenean estienak batzen edo estienak gotzen. Hori da, inungo estienak agertzen inun, ez? Estienak ikusten zailkatuta hemengo inungo ataletan, ez? Hori da. Bueno, gaur hori, bere haien eguna. Ia zein genduen nik horatzen naiz, uste dut ez da, pizza bat eroin nuen... Hola, ostadarrakin, ez? Ostadarraen koloretako pizza bat. Nire getxoko sofatik ikusen txorien jarri eta nibili nintzen ikusten. Bai, egia da, bueno, gaurko egunean iten diolako, eta eskolan da behai jartzen dituzte ikurriñak, eta jartzen kanpua, bueno, ja eskolan oportan da. Espaitxean, aipatu dugu gure julen hemen gidoilarisa. Esto suenantzako ezagutzen da, holan, guratzasua urpegisa jarri, joen zan urtean, ekainako 28 txorienen agertu zan, beraz, ETB nahieran piztu, jarri arrotasun eguna joen zan urtekua, eta horalko zu ikusi gure julen. Baina kaletik ikusiko bazenute orain, ezenukete ezagutuko. Trainspotting pelikula ikusi duzue? Trainspotingen agertzen zen Rubioa holan hile motza eta holan doa jure. Aldatu inda. Orduan, artegia eta hori bai, baina egia dauga oin kaska hartu eta kriston rapada, nik egin duan moduan gaur. Baina Rubio platino holan kolore bizi poli batean dago. Hori da. Eta, bueno, gure julen, baina bera da, ikusia holan... Hori da, bera da, bueno, hemen saltzia itxen doia, loditzen doia, kosinatzen doia, eta bitxartian engou gure egalusia hemen kosinau. Horretarako, aukeratukot, gure oliba, konfiantzasko oliba olioa, kalitate gorenekoa, eta aparteko hautaketako olioa da, 0 kilometrokoa eta 100 naparra. Dauka, usai bat eta zapore bat paregabea, 100 napar, oliben kupaxekua gainera. Beraz, botako olixua, honek ez dauka sekreturik, hau urzante, eta hori, hementxe. Ogi pixkatekin bakarrik, olion bat. Gozaltzeko, kosinatzeko, hori danetarako. Guk badakizu hemen, beti kosinatzen dugula honekin, eta hori, ja, ataratzen danean, bero-bero dauenean, nik eskua gustatzen jartie, zuri gustatzen gatzu kea ataratzia, eta olaxe dauenean bixi-bixi. Bista hobeto ematen zaiteta. Hor, Patri, bello, lehunen lagunekin itzaiten, bueno, oin egin gozu hori, ez, gorritu inbarritxozu eta ero. Nik gustatzen gatzu zati lodixak eta hartzia, zeholan errexagoa da, barrutik, hori gordin puntu bat eta xamurra egotia. Gustatzen bagatzu, zigorrek lehen esan dagoen bezala, gustatzen bagatzu holan oso inja, bueno, zuk geixa behin. Bai, bukatu alduzu saltzan egitea, hori ez da, arazo, gauki saltzan egiten, da horre ingo da ondo. Legonean lagunekin hitz egiten, ez, etxe batean, sukalde batean, ze osagai ezin dien falta. Eta egia da, ingen duen, egon ginen, 10 lagunero batu ginen, eta zerrenda bat, eta hor, ikusten da, etxe batetik bestera aldatu jendea. Badaude gauza batzuk etxe guztietan daudenak, ez? Porrua, tipula, berakatza, horrek? Osagaiak, ose? Ez, jaki batzuk. Nahi dut esan, olioa, gatza, hori danetan dago. Azukrea batzutan, bai, bestatzutan ez. Ze gehiago zan. Irina eta batzuk bazeukaten bestatzuk ez, zeliakoa zielako. Gaur egun, olako gauzak, gero eta badaude gauza batzuk, ematen dugu, nire kuadriako bat, eneko netxean, kipularik ez duzu topako, porrurik ez duzu. Gero, bera enteratu zen, bera kurraiaz... Oinarri moruan saltzatan ez da oitzen saltzaik. Ez, gora iten diote kipulak eta olako gauza. Bueno, kontxaua. Bera da vegetalista. Esaten du, vegetalak bizia daukatela eta errespetatu iten ditu eta ez ditu jaten. Berak... Zoako kuadrilla. Lemurian konturatu zen, hor, behian dagoen kajoi hori, berak urdaiazpikoak eta gordetzen dituen toki hori, eidala, barazkiak eta fruta gordetzekoa. Ezekien. Eta berak ze gordetzen zaren hor ba? Hor, urdaiazpikoa eta txoixu bat alakoa. Hortako da, kajoi bat, eta antxak sartzen ditu horregana. Bueno, egisa bakoitzak gure dagoena gordetzen dagoela. Baina hori, gaur egun alergiak direla, jateko oiturak, batzuk, oin, barazki jalea izan, hauen nola dira, proteina besteik ez dutena jaten honek... Gimnasiora jueten dien arratoiak. Patri. Gimrat, deitzen da, hola, inglesez, bai.
Sako astopuru nik ez. Baina honek dieta paleoa eta egiten dutenak eta alakoak. Arraruak. Bai, baina, bueno, horiakoek nik niretzean ero, nik esan du, niretzean arroza beti dago, pasta beti dago, baina etxean arroza eta pasta ez dago, hidratoak oso gutxi. Deniz, nire zenarra ikustetan galko beti, ez dakizu lan itxuria zaintzen da, gimnasioen da ibiltzen da, ez dakizet. Tentxe, arroza eta oiasko egunero, arroza sartzen da etxien, Zaspergartxa. Egunero baina, aldatzen guten. Arroza, oiasko eta brokolia. Egunero? Egunero ez, baina, hortik doia, hori da oiarria. Bere dietana. Benir, mesedez, a ver. Sartu Food Diario horre Instagramen, Euskal Telebistako Instagramen, da pila bat errezeta dauzkazu, osasungarriak, onak, eta, arroza, brokolia eta oiasko ondo dago, baina beti berdina. Bai, atzo inauen, makillajera erun nauen, inauen etxien olako tarta bat, gaietana, txokolatiekin, natillekin, super goxua, eta gaur makillajera ekarri hoze, hori, zenarrak, satitxo bat hartu zen? Nahikoa, ja. Kanpora. Mesedes. Agur, satanaz. Esan dut, denboraten bat denbozostan, beste bat ingo nagoela, baina ikusten duzu, biozta, postre nahi du. Hori da, gero guk tatakia ingo txorineko kafetxuan, guretako. Zuek ikusiko zue, datorren urtetik aurrera. Bale, hementxe, gure egaluzia, eta ingo, holaxe, simple, minimalista. Bai. Holako lausati, jarriko koiaratxo bat holan saltziakin. Hola, ikusita ematen dago, eukin dugula, kipula 3-4 ordu erregosten, karamelatu inzaigula, puntu bat itxatzi zaigula eta hori, baina ez kakao pixo bota dio. Hori da. Kakaoa bakrek ez da. Botakotzat, hau martorria da, baina esango perrexia... Markesak ikusiko baluke hori. Esango perrexia dela, ze honek ikutu berdia ematetza politxa. Bai. Ez tezala ino ezek jan. Eta, listo. Egaluzia eta txokolatia. Iteleli. Roko, iturrieta. Zatitxo bat. Betxu egaluzia, bere puntuan. Hau, tataki xamar bada. Ez tataki bakizue kanpotik egin eta barrotik apurtxoa gordin. Nere umiei lehorra tatzen bazuk, jatu iten dira. Azkarra bi horrek. Zugu xua? Ona. Eta... Benetan gomendagarrixa. Egia esan holan, egaluziakin dartuta, kakaoa jaztio tartzen. Lehen bakarrik hartu dudanean, bai. Mikastazuna joan itxengeko, ez da? Bai. Oso goxua benetan gomendagarrixa. Eta ontxe, siguriturritak ze proposamen dauka... Postre gozo txokolatero... Postea, galuziakin? Ez, horako pidurrikeri bat, txokolatea, esne gaina... Ikusiko. Nik ere txokolatearekin jarraituko dut, eta horrekin ningo duana, txokolate krep pastela. Eta honek ez dauka egaluzerik? Ez da sobratu jan indute lantaldekoek, eta... Ez da oso originala, Ez da sobratu, ez. Ez dauka galletak esne gaina, txokolatea, azukrea, talako... Gauza klasikoak. Bai, ze postre klasikoak, hau alaba bialdu zian, eta hain bardo zau errezeta lortu zian, da... Araitz hemen dago, zure errezeta eta azalduko bizuet nola ingo dudan hau. Lehenbizi krepak egiteko osai guztiak irabia gailuaren ontzian nasi eta birrindu ingo ditugu. Gero, krepoiek ireki ingo ditugu eta horren gainean jungo da esne gaina irekita txokolate gaietakin birrinduta. Eta hau dena nola estalduko du? Holako txokolate geruza batekin. Izango dela almibar bat ingo du azukrea eta urarekin. Hau, gehituko dio txokolateari, gurinari eta kakaoarekin. Gure biribilki horren gainetik bota eta jan ingo dugu. Eta bestela beroan, berez, hau egin behar dana behin egiten dugunean, izango da olako bizkotxo biribilkia izaten dana olako bat, baina krepakin egindakoa. Eta oskailuan sartzen badu gero, hau gainetik berua botatzen dionean, oskailuko hotzarekin, pixkat gogortu beharko zen, baina, gure pazientziak ematen duenerako,
eta seguruenik beruan, txokolatea gainetik berua hola janingo. Beraz da, biribilik, balden uretutzen krepia bat itxe da, dorre bat bezala. Ez ingo, hori hitu besoero deitzen da, izango zen, jarringo krepako lanpila bat, eta gero bildingo du, boro bildingo, holako zerbait ingo dugu. Orduan, hori aiteko, gurina urtuta, arrautza bi, esnea... Horiak krepana. Ez dakit ikusi dozun, zuk bakit ez daukazula TikTok, baina igual araitzak edo bidaiotzu noizpaitz, dau solan krep batzuk biralak indienak. Bai. Oin, 3 milioi... Hori ez, holan, reprodukzio dauzkie. Bai. Eta di bakarrik osagai bat bakarri daukieta da, esnia. Orduan, itxen daue, esnia bota sartakinera, eta holan, evaporatzen doian einean, geratzen da bakarrik, koipia esan dezagun onena, esniana, eta geratzen da golako geruza bat krep bat izango bazan moruen. Nik hor, baseukan, Ferler de Can Roca dauka, zeukan errezeta doinala 2 urteko, marrubiekin deiten zutena, eta zeukan horrelako krep antzeko bat deiten zuen, eta zuen infusio bat, marrubi zaporekoa, eta esne hori botatzen zuen hemen, eta da, ziran, bizi ukin behar duzu bizian, eta jetxiten da, eta utzi behar da, holan, geruza, itxaskorra eta geratzen dalako biguna elastikoa da, eta beraiek egiten zuten hor bildu gero marrubi batzuk infusionatuta holan modena pixkatekin, eta oso ikusgarria zan da, nik hor ikusitan neukan, eta bai ikusi dut TikTokeko hori, eta berdina da, azkenean, hori esnea bota hemen, utzi irakiten, eta dena lurrundu arte, eta hartzen duzu, eta hor geratzen den geruza, guk betiko klasikoa ingo jo, esnearekin, hemen batzuk egiten duten lehenengo likidoak hartu, birrindu, nik beti jatetxetan dein duguna da, osa ikusiak nazi hemen, gutxi hausik intzeko, askarra, errexau, eta birrindu. Orduan oin, botako dugu, kakao hautza, betiko gure krepak izango ziren azkenean, hauek, eta irina, ez? Kakao zaporeak ine badu, kakao hotza bota, eta listo. Eta kakao hautz horrek ez dauka inungo azukre hori, mingatza, baina... Eta gero, kakao hautzak bebai emangotza, gure platerai koloria eman dotzan ez, hone bebai emangotza koloria ez, beraz, krepak ez izango... Iuntxuak izango, ez izango betiko... Bai, holan, horiska kolorea ez, izango dira... Hori, holako trampantokoa, esan zeike integrala dira. Bai, superintegrala. Hombre, hemen, berez, azukrezkorik hemen ez du bota, holan bota diot, koiaraka bat, 15 gramo. Gatz pixka botako diot. Egisa da, krepan zaporiak eta, hemen egin ditugu behin baino gehiagotan, oindala gutxi bai, zigorrekin, bliniak ziren, baina holan krepan zerakoak apurtxo bat lodixauak, eta ukitzen dago lan zapore bat, apurtxo bat neutru haua, igual gatz apurtxo bat eta azukre apurtxo bat aukitza, eta jarri zeke bai, gazta kremakin, izokinketuakin, da holan. Honek krepak, biralak indienak, berez, errez da originala, da Noma jatetxekoa Kopenhagen, zein 2011, 2012, 2014 urtien izan da, munduko jatetxerik onena, dauzka 3 Michelin izar. Eta, erreferentzia bezala gastronomia munduan, ez? Bai. Eta, gero Ferler de Can Rocan eta baitxe, itxuste dalako ikerketak eta errezeta berrixak bai asko sordotzago, hango jatetxei da, hango sukadarixei. Bai, gaur, lehunian batek, lagun batek aldetzen zidan, ez? Ze eritzi neukan, Ferran Adrian inguruan, ez da izer da. Nik gaur egun egia da, jendeak egiten duena da, esaten dana, bere garaian Adriak egin zuena, oso gutxik egiten dute. Osa, bere bai izan zala, dana apurtzailea, ez? Piskat apurtu egin zuen denekin, ez? Eta gero besteak indutena da, pixkat jarraitu Adriak hasitako bidea, ez? Eta baina bera izan zen lehena holan, esan dezagun, kimikarekin hasi zala jolasten sukaldean, hartu eta guk gure garaian kimizefa, ez dakit zure garaian bazegoen jolas bat holan. Beste batzuk baso zen, baina bai. Hautzekin da hori, eta bera izan zen, eta gero besteak, eta eritzia, artista bat, eta berakin zuena, oso, gero besteak indutena, hobetu, jarraitu berdinetik, barietateak, antzekoa. Bide horretatik jarraitu, ez? Azkenean bera da, gastronomia aldatu zauen lehenetarikoa, eta gero, bide horretatik joen da, beraz, bidea zabaldu zauena, izango zen. Bale, nik hau berez, oskaioan sartu gara, komeni da, hor gurinak eta holan gorputza aldatu iten zaio, baina, nik, esan dakoa, ez du, esan aldute, oskaioan sartuko dugu, eta ordu berdi txoin hemen lantaldea, baina oporrak hartu nahi txugu, bitel. Orduan, hasiko gara, ingo duguna da, mendik gero behar dudana, gero gaineko estalki egiteko, ingo gurin pixka bat eman, ze lehenengo
atalarekin pixkate eman da nahikoa, gero besteak bakarrik behar dira, ez dute... Hau gaina, lehena beti desegin itxen da, ez? Lehenengoa bota iteko, ero sukaldaria jateko. Bota. Ez da botatzen normalean, edo txakurrak, edo hemen txorineko txoritxuak. Bai. Eta, hori, badakizue, sartuko da, bai, hola ningot, bale. Horren, temperatura hartzen danean, hor, zaiena da, hasieran temperatura hartzen. Nire etxeko sukaldean, badakit, 12 direla. Ez, 12 ez, zazpira dire. Nire etxekoa da, 0-tik 9 daino. Eta eroia da, tope. Hemengoan, nirean 7 izan da, hemengoan izango da, 14, hemen 20 dauzka, 14 ero gutxi gora era. Etxekoan hori behar da, temperatura ertaina pixka, baina gora botatzen, altura botatzen. Eta ero krepakitea, behin temperatura hartzen duenean, bota, ireki, utzi burbuiak ateratzea, gero buelta emango diogu, eta, jungo zaite ikusten nola egiten ditu. Eta azkenik saioa amaitzeko, ekarrikotzu dugu olako agolku bat, gure lagun kontsume bidek esandakoak. Eta bakitzue, udan oso famatua dela, kotxiak alokatzea, ez? Ez be, uartetara soi zenean, edo kanpora soi zenean egazkin hartzen dozu, igual, herrialdia bisitatzeko edo hango eremua bisitatzeko nahi dozula, kotxe bat alokatu. Zuk hori indozu noiz baitxe, edo? Askotan. Orduan, aholku batzuk ematen dozue. Lehena, presioak alderatziana. Osa, azkenien badauz, ez, hotelak eta egaldixak eta alderatzeko webuniek badauz, oran presio desberdinak eta... Osa, kompainia desberdinak badaude, alokairukoa baita hori, hori bai. Alokairu enpresa desberdinen ikustea, desberdinak eta horre bai konparatzea. Beraz, horretarako lehengo da, garantzitsua presioak alderatzea. Gero, erregaixakin ze politika dauen bebai ikustea. Bete eta bueltatu behar duzun, hori galdetzia... Ze batzuk esaten dutzu, daukotzu gordete gisa utzik itzultzeko aukeria. Baina horrek gure dago esan, gero, gasolinia eurak kobraukotzuela eta zuk jakin ze presiziotan. Orduan, gainera, inoiz ez zara heltzen, ez? Eta kotxia itzultzen duzune inoiz ez zara heltzen gordete gisa 0-ra. Berez, gehienetan izaten da, beteta bueltatu behar dela. Hori da. Eta... Beste gomendi bat, kotxian segurua kontratau, nik hori pentsatot gaur legezkoa dela, eta gainera derrigortu itxen dozu. Seguro desberdina bebai bada. Eta gero hor argazkiak atatzea eta komen izaten da. Norberak berai egiten dut alako ikuskapen bat, baina... Gomendatzau gehiago bidixuak. Ze igual argazkixak beholan ez dakit trampea olike, baina bidixu bat bialtzen bozu, dolan kanpotik aurrera. Bideoa guk hemen ikusi zuen nola egiten dugun bat, hau esan dakoa, Patrik, lehenengoa berez botatzekoa zan, eta ingo dituguna, pila bat ingo ditugu, ore guzti ingo du, gero ireki ingo ditugu, eta izango da betegarria, gaieta puskatuta, esne gainarekin. Hemen esne gaina arrotuta daukaia. Eta gero, estalkia errez ingo du, baina utzi guzu ekuri, pilo bat egiten hemen dengo. Inditu krep guztiak, utzi ditugu pixka tostutzen, ze oin esne gaina hemen gainean jarri dugu, eta orduan, oin, esne gaina holan ireki. Boa, txabal. Muti. Irekiko dugulan, eta gainean, horrela bera, egon alzan, ero fruta. Holan behan leike, baina, ero fruta pixkat, baina, holan, botate maizkio gaieta batzuk. Holan, geruzaka bai, krep gehiago, esne gai gehiago. Purtu batzuk, baina, holan, gaieta batzuk apurtuta, bebai, txarra ez da gongo. Txarra zelan egon dira. Hau, pentsatzen nintzen, azkenengo egunerako errezeta bengo du, baina azkenengo egunerako doka zure. Kontatu izue sorpresa bat inberdi dudala azkenengo egunean, Patriri? Urdurin hau, Etorri azkenengo egunean, merezi du, Eta honik gerezi batzuk ez, por lo que se gaietak espajatze gustatzen? Ez da guarako. Ez da zetan. Ez dago kanelo jaso. Hartzen du holan, eta honek, behar du, oskaiura jutea, hotzotza egotea, ze jarri behar dugu? Hemen indut, almibarra, kakaua, gurina eta txokolatea. Eta behar du, hotzotza egotea, kontrastiakin, bero geltzeko apotxoa gogortzeko, zeitzeko, bestela. Eta hoi izango zen, nik lehena hoin dudana, eta honi, holako... Ze goxua. Joe. Alaitzek bai aukeratzea itxula errezeta honak, Bai. Esan gaben, datorren sasoirako txorienen aukeratu biginula, egun tradizionala eta egun 2.0 biharrian, inbigauela golako interneteko eta tiktokeko errezeta holan biralak. Ero biurriak eskatzen, araitzen nire eskatzen. Kontratauko araitz, gure bekaria bezala.
Eta honek, oin, bueno, gustona dauka, bai. Oskailuko hotzarekin pixka gogortuko zaigula. Ai, kointuz. Baina, bueno, lasai hori, Miteli, mesedes. Ingo duguna da, moztuko dugu, hau, eta platertxoa eta atatzen maiazu, hau, Bai? itxusia. Buah. Oso txarra, Jo, itxura Ekipo. txarra dauka, Ez da geratuko. Claro, eske behitxu erdixa, ai, kontuz. Klak. Txak. Eta txak. Buah. Gaineko geruza ja oso gozoa dago. Txokolatia erra. Hemen daukazue, txokolate krep tarta. Tauze, labanakin mozten da, sabadexakin bakarrik. Hau, Moztuko zuri zatitxo bat. eskerrik. Hau zuretako. Satitxoa, bai? Hori da Txoa. nagoen sartu behar aldo. Hori da, txoa. Bueno, eta hemen oizean behin harrapatuko ditu galleta kurruskariak. Bo. No gaina, etzazu egin etxean hau. Oso arriskutsua da. Arriskutsua oso. Egin behar duzuena da, bihar txorien etorri, faltari gabe. Bihar arte.